Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon beste behin ere eta ongi etorri Euskal City saiora. Gaurkoan gurekin Itziar eta Garazi izango ditugu. Altsasutik eta Leitzatik etorri zaizkigu, beraz bi herri ezberdinetakoak ditugu gaurkoan eta biak ere irrati esatariak ditugu. Beraz ez dute zeresana faltarik izanen. Haiek ezagutzeko gogoekin agoni, zuek ere bai? Bagoazen haiengana. Itziar naiz, Altsasutik nator eta 30 urte ditut, 29, hendik ez ditut 30 egin. Eta lanbidea kazetaria naiz. Garazi naiz, 30 urte ditut. Esan diteke kazetarien naizela, hendik arraro xamarra egiten zait kazetarien naizela esatea, baina esango dut. Eta Leitzarra naiz. Kaixo, ni Itziar naiz. 29 urte ditut, Altsasukoa naiz, eta kazetaria naiz. Eta zu? Ni Garazi naiz, Leitzekoa naiz, eta oantxe bertan ere, esan erran irratiko eta pulunpeko langilea. Nik euskera ikastolan ikasi nuen, etxetik ez dut jaso, baina, ez dakit hori euskaldun zaharra edo berria den. Eta norekin hitz egiten dut batez ere lanean, eta zenbait lagunekin ez guztiekin. Zukan eta euskara batuan, bai. Aukera badago, baina oraindik kostatzen da, ezagutzaren aldetik, gazteok denok euskaraz badakigu, ia denok ez den denok, baina egia da erabilpena hor lan handia dagoela hor, bai. Euskaldun zaharra naiz, nire ama hizkuntza da euskara, umetatik etxetik jaso dutena legie. Eta esango nuke nire biziko alor gehienetan euskaraz egiten dutela, bai etxen, pixukidekin, lanen, lagun arten, bai, esango nuke nire bizin parteik handina euskaraz egiten dutela, bai. Zukan, ez dutelako inoiz ikasi, bada pendiente duten gauz bat, baina zukan egiten dut, eta Leitzarrez hitz egiten dut, batuaz baino gehiago. Bai, handik bai behintzat. Kaixo, ongi etorri Itziar eta Garazi, zer moduz? Ongi, gustora. Leitzatik eta Altsasutik etorri zarete gaurkoan. Lehenengo atalarekin proposatu behar dizuet justuki zuen herrien inguruan solasteko. Eta horretarako hemen mahai gainean uzten dizkizuet hainbat gai, komentatzeko zuen artean, konparatzeko, nahi zuen egiteko. Eskerrik asko. Ongi, altxatuzu. Lehenengoa. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik dugun gure herrian. Zuk baduzu zure zaletasuna garatzeko aukera, Leitzan? Bai, esango nuke badaula eskaintza dexentea. Badau polikiroldegi bat, eta ni ez naiz gehi joaten polikiroldegira, baina behintzat aukera hori badau, mendiz inguratuta gaude, taberna asko dau, eta esan dutena lehen sarreran aipatu duten bezala, nik herrigunea bezalako proiektu baten badauke serigrafi tailer bat, eta esango nuke badaula zaletasune garatzeko eta zaletasun berrik hartzeko aukera ere badaukeula, esango nuke. Ez dakit Altsasun, nola daun kontue? Bai, Altsasu herri handia da. Orduan, zentzu horretan ere, gauza bera, polikiroldegia badago, piztina bai udan eta baita neguan polikiroldegian bertan badago piztina igeri egiteko edo kirola egiteko, mendiak ere noski baditugu. Gero badago ere rokodromo txiki bat, talde batek egin zuena herriko talde batek, ez da polikiroldegian dagoen zerbait, baizik eta beraiek antolatutako gauza bat da, eta hor ere eskaladan egiteko aukera badago, haiek ere ateratzen direlako ez, mendira eskalatzera, eta hori adibidez oso nahiko berezia da.
Eta bai, gero tabernak ere, baditugu. Nik bai esango nuke, ez dakit, leitzarekin konparatuta zuek torre duzue eta hor kontzertuak eta ere ez izaten dira noizbehinka, eta nik hori pixka batzutan bai botatzen dudala faltan. Udalak noizbehinka bai antolatzen dituela kontzertuak eta gauza kulturalak, baina, badugu Iortia kulturgunea ere, eta antzerkia ikusteko aukera ere badago, baina, pixkat eskaintza zabalago bat edo ez dakit. Gaztetxen igual horra altxasunne bai godi gauzetxo. Baina, ez dakit, orain urtea garoa da, baina bai, batzutan kontzertuak egiten dituzte, baina, hor, pixka gehiago. Lehitzen da, justo oaintxe, haindik ez du inauguratu ere, baina herri areto moduko bat, garai, zine zarra zena, egia da nahiko zartuta zegoela, eta bain justo berritu du, eta usteot badaula asmoa, baita ere eskaintza kulturala bai antzerki aldetik eta zinea baita ere usteot asteburu eskaintzeko, eta egia da, gauzek badaudela. Oain arte ondu die, ikusi beharko da baita ere koronavirusen kontu guztionen ondoren, ja nola gelditzen dien herrik. Bai, altxatuko dut. Altxatuko dut. Herritarren arteko harremanak, giroa eta lagunak. Altxasun, esan dudana, herri handia da, orduan egia da, herritarren arteko harremana dela pixkat kuadrillaka eta batzutan kostatzen dela ez dakit nahastea, baina egia da gero pestetan eta olako egunetan bai herri mugimenduak edo antolatzen dituenan bazkari herrikoiak hor ere, adiez, pestetan egiten dugu bazkari herrikoi erraldoi bat eta 1000 pertsonari ematen diogu bazkaria dena auzolanean eta hor badago lekua, puskat harremanak estutzeko eta... Lehitzen, nik kontatuko nire realidadetik, baina egia da, igual gaztegoan itzenen, esango adolescentzi garai hortan, askoz gehiago funtzionatzen ginula kuadrileka, eta gaina kuadrilek normalen izaten ziren adin bereko neskan kuadrilek, mutilenak oso bere izita zentzu hortan, eta guain bai ikustez, zartzen oan einen edo ez dakitze izanen den, pixkoat bai gaztetxen bueltan, bai Torrea herriko taberna da, hor bueltan ibiltzen gana adin desberdinetako jende asko, indula alako, beste kuadrille moduko bat, baina irikigoa do, eta iruditzen zain nahiko aberatsa zentzu hortan, adin askotako jendea elkartzen galako, eta bai, zentzu hortan, iruditzen zain badaula giro polite herrin. Eta, bai, pixu erako nuke, pixkoat. Altxatuko beste bat. Nire txanda. Eiepa. Bai, ezin dut hartu orain. Galdera librea. Zer nahi diazu galdetu garazi? Ufa. Ja. Ez da erresa, hola derrepente mentxatzea. Adibidez. Herriz aldatu behar bazinu. Nora joan gozineke bizitzea edo... Ni altxasun oso gustora nago, baina gila da gustora nagoela nire herria delako eta nire kuadria bertan dagoelako eta kuadria handia gara eta orduan ez nintzateke aldatuko herriz, momentuz, baina egia da aldatuko banintz agian herri txikiago batera joko nuela. Ez dakit, iruditzen zait herri txiki batean errazagoa dela herria egitea eta kolektiboki beste modu batean bizitzea. Ez dakit zer herritara, baina herri txikiago batera joko nuke, bai. Hor guke gure lantokiko eskualde hortan badauzke berri txiki asko aukeran. Bai, egia da. Hori Basaburuan gaude eta hor badira herri txiki asko eta askotan bertan lan egiten dudanetik pentsatzen dut ze polita den, ez dakit, batzuetan bere gauzak izanen ditu ere, herri txiki batean bizitzeak, baina, ez dakit giroa eta bai, zuk? Joan gunen zinateke... Galdera berdine? Ja, galdera hona izan da. Esango tantxere gustora naula lehitzen, bizitzen.
behar banola aldaketa momentu baten, iruditzen zait ingo nukela denbora tarte jakin batako, adibidez urte bat gustatuko litzaieke hiri handigo batea bizitzea. Lisboan bizitu nintzen eta oso gustora ondu nintzen, hola, tipo hortako beste hiri batera, baina izango litzeke denbora tarte jakin baterako. Eta egia da guantxez nitzekela moituko, orduan ez dut deus eratzun, baina hoxe. Askotan bizi izan zara herritik kanpo? Ikasketa garaien bai, bizitu nintzen Iruinen ondu nintzen urte batzuk, Bilbon, gero Lisboan inun beste bat, eta gero ja Lisboatik egida Leitzera bueltatu nintzela, orduan bai zalantzak izan itula, ez dakit Iruine aldera etorri edo beste leku batera joan, azkenen Leitzen gelditzea erabaki ginen, eta guain da momentu esango nuke gustora naula bertan. Altxatukot? Venga, azkenekoa. Euskararen erabilera herrian, auzoan eta lagun artean. Bai, hor altxasun behin baino gehiagotan ez kontatu izan dizut. Ezagutzaren aldetik nik uste azkeneko hamarkadetan gora egin duela eta gazteok euskaraz badakigula, euskaraz ikasi dugula gehienok, baina egia da askoren ama hizkuntza etxean jasotakoa erdara izan dela eta horrek zailtzen duela pixkat erabileraren, erabileran aurrera pausoak egitea. Gu lagunen artean denok dakigu euskeraz eta gehienetan erderaz hitz egiten dugu, euskaraldian adibidez bai hartu genuen erronka eta orduz geroztik saiatzen gara txipa hartzen eta ohitura horiek aldatzen, baina oraindik kostatzen da pixkatxo bat. Egia da, altxasun 20. mende hasieran etorkin herria izan dela, bere gauza onak ere badituela horrek, baina horre euskararen transmisioa galtzen hasi zen, frankismoarekin galdu zen, nire amak ez zuen jaso bere aitonarengatik, bere aitarengatik, eta nire aitonak bazekien euskeraz, eta hor, bai, ea... Ni, bai, Leitzen egia da euskeraz bizi gala. Egia da aurreneko aldiz azken aldin pasatu zaitela behin baino gehiotan gaztetxoak nire ingurun eta herrikoak bertakoak din gaztetxoak gazteleraz aitzea. Eta atentzioa dituiz, egia da guk ume ginenen eta ez ginekin gaina gazteleraz eta ez dakit seguraski zerbait esan nahiko aldaketatxo bat igual bai ematen nahi dela, baina handik egia da euskeraz bizi gaitezkela eta ez tola esfortzu handi bat suposatzen guretzat euskera zitzeitea, ez? Bai, eta lagun artean lehen sarreran aipatu duten bezala euskera zitzeu. Bai, nik ere hori komentatu duzunaren arira ere ikusten dut, zen ikusi dut ere lagunen hiloben artean ere txiki-txikiak direnak euskaraz hitz egiten diezuela eta gazteleraz erantzuten dizute oraindik. Eta ez dakit hor, ez dakit zergatik gertatzen den hori. Bai, badakigu zergatik gertatzen den, inguratuta daudelako erdaraz, ez? Baina, bi urterekin zu euskaraz egitea eta hitz egiten hasten ari den horri, berak ez esatea, ez beharrean, ez dakit, bai. Bai, egia kuriosoa da, ez dakit batez inguru euskaldun baten, hizkuntza ez tozo bakarra gurasoan gandik jasotzen, ez? Gero da, segunda ze herritan edo zein zure ingurun, ez? Bai. Baina bai, egia da ez dela, leku askotan pasatzen nahi den kontu da, ez? Eta guk lan iteun eskualden ere kezka bai badau, igual guraso euskaldunek eta ondorengo belaunaldita badago eten bat edo zerbait pasatzen da. Eta ez dakit, hoi die dauzkeun erronkak joan barko gana pixkanaka, aurre egiten. Ez dakit, orain burura etortzen zaidana da, azkenengo liburua irakurri dudana, minan da eta hori, zein zen, Ame Txarzaiuz, oso pertsona interesgarria iruditzen zait, baina miretsi ez dakit inor miresten dudan. Mendia eta hondartza, biak, bai, hain justu dudan egon naiz bietan. Mendira joan naiz hor Pirinotara eta hondartza ere asko oso gustokoa dut, bai. Ez dut zer jotzen,
pianoa ikasi nuen txikitan pixkatxo bat, baina utzi nuen, eta musika, estilo bakarra ezin dut aukeratu. Roka, rapa, denetarik entzuten dut bai. Nahiago dut irakurtzea. Baina, bueno, kirola ere ongi dago, Oantxe bururatu zait, Mursego. Gustatzen zaite musikari bada, gustatzen zait bere harrikada hoi eta umore hoi, eta bai, adibidez. Mendi esango dut, mendi ingurun hazia izan naizelako. Ez naiz bereziki mendira joateko zalear ez, baina bai, hondartza baino gehiago mendia. Musika denetik, ez dut musika estilo konkretu bat aitzen. Egia da nire etxekoak esateitela oso pastela naizela. Orduan bai, egia da musika lasai dexente aitzen dutela. Eta instrumentu jo, txikitan ofizialki trikitisa 3 urtez jo nun, baina aparkatu nun aspalditxo, eta gerora beti gustatu izan zai salseatzea, gitarra badot etxen, badot melodika bat eta trastoak, baina serioski ez dut deus jotzen. Irakurtzea esanen dut, baina bueno, kirolare neurrin gustatzen zait. Garaz, Itziar, zer egin behar du orduan erronka horren aurrean zuen, zer uste duzu, Bueno, nik nire aldetik, esan dudan bezala, gure artean oraindik ere nire kuaderrian adibidez, asko jotzen dugu erdarara, eta gu gara lehenengoak hori aldatu behar dugunak, eta badakigu nola egiten den hori, euskaraz hitz egiten gure artean, ez dago besterik. Eta gero ja, beste egin beharrak ere badira, aldarrikatu behar dugu, protesta egin behar da, zenbait politikarik oztopoa jartzen dituztenean, aurreskolekin gertatu izan den bezala, baina bai, lehenengo aldaketa guregan izan behar da. Primeran, bigarren atalera jauzi eginen dugu, eta hemen ezartzizkizuet 3 gai orokor, ordan baten batek tiratzen baizue, horrekin hasi, eta gero zuek nahi duzen zentzutan garatu. Nikola Bote prontoan 3 hemen ikusita, artea, prekaritatea eta sorkuntza iruditzen zait oso aktuala dela, ez? Nola bat gai, oain koronavirusen, batzutan zaila da koronavirusetaz ez hitzeitea, ekidi nahi du batzutan tema denontaz hitzeitea, baina egia da azkenen konfinamentu neondu ginen garaioetan, ez? Nola hitzein duen, ze beharra eukidun bai artea eta bai kulturak, ez? Nola salbatu gaion modu baten, hor ondu die kontzertuk online indienak, antzerki pieza txikik, imaginazioa eta sorkuntza haundie ondu da, eta nolabait balio eman dio horrei, ez? Eta konfinamentutik atera ganontan, ez dakit non gelditu den edo egitan eman diun jarraipena horrei, ez dakit. Bai, hain justu hori konfinamenduan argi geratu zen, ez? Kultura behar dugula eta artea eta sorkuntza izugarria egiten duela gure bizitzan, ez? Etxean ateragabe ginen eta zer behar genuen ordenadore hartu eta ez dakit, ez? Kultura ikusi, entzun eta hori oso berezia izan zen, zeren nik uste gainera izan zela aukera bat sorkuntza ez dakit asko handitu zela, ez? Gauza berriak egiten, hori, gauza berriak asmatu behar izan zirela, ez? Eta horrek zerbait esan nahi du. Eta orain, gaude momentu batean non ezin garen ezakizen bat pertsona bildu leku berean, eta orduan kontzertuak oso nik aurreko egunean izan zen, hilabete guzti hauetan joan naizen lehenengo kontzertua larun batean izan zen, asteburu honetan. Eta esaten nuen, ez nintzen konturatzen gehiegi, baina esaten nuen, nuen beharra, ez dakit kontzertu batera joateko, eta naiz eta oso arraro izan zen, eserita, ez dakit, maskaria jarrita, ez? Ezin da dantzatu, ezin da gehiagi muitu. Eskerra jarri zituztela mai altuak, ez, eta aulki altuak, eta noiz behinka jaisten nintzen, eta total maiaren altuera beren nengoen, eta pixkan datzatzen nuen, baina oso arraroa. Eta, prekarietatea ere bai, ez? Hori da. Asko haitu duten
kontue da, sortzaile desberdinen partetik, nola konfinamentu garaien atera zaizkioan proposamenak alde guztietatik, ez? Komunikabide hontarako edo medio hontarako zuzeneko bat edo, eta esaten zuena zen, egitan konfinamentu eta koronavirusen histori guzi hau aiatu baino lehen, ez gineuken apenas boloik eta gineuden zin kontzertuk emanez, edo zin emanaldik emanez, eta horrek suposatzen duna ekin baita ere ez, prekarietatea. Osa, nik badauzket oantxe burura etortzen zaite lagun bat ez, antzerkin mundun urtek zemazkina eta bera sortzen, eta oso implikatuta eta kriston esfortzu egiten bizirauteko bizkoat hortatik ez, bere pasioa zen hortatik, eta justo hain da momentu erabaki duna bertan bera ustea saiak eraguzioi, ikusi dolako ez daula nondik tiratu ez daula bideik ez, orduan ze galera den hoi baita ere ez, jende guzioi balioi ematen ez diugulako, eta horrek baita ere prekarietate sortzen duen beraien bizitan, netzat pena bada, eta honen ingurun zerra hausnartue badaukeu. Bai. Azken pina, prekaritatea eta artea beti loturik egon dira, eta orain asko hitz egiten dugu zer gertatuko den tabernekin, zer gertatuko den ezakize sektorekin, garai larriak datozelako, baina eta kulturarekin zer, gero ikusi dugunean benetan kultura behar dugula. Orduan, hor dabiltza teknikariek ere borrokan hori aldatzeko edo hori aldarrikatzeko, bai, nahiko kezkagarria. Eta bururatzen zait gaina, lehen justo hitz egiten egon gaz, euskeran erabileraz, euskeran ezagutzaz, jende asko, iruditzen zait ez dela gehiagik hitz egiten, baina jende bat euskerara eta euskal mundura erakartzeko modu bat ere izan ditekela gure kultura artea, eta ez, askotan gantxo modun edo, iruditzen zaitelako, hizkuntza guztitan badaude sortzaile oso interesgarri, baina Euskal Herrin ere badaula mugimendua handi eta altxor asko daudela, eta izan ditekela hori ere ez, euskerara jendea erakartzeko modu bat. Bururatzen zait baita ere bertsolaritza eta halako mugimenduk ez. Bai, edo musika bera ere, zen askotan beste herrialde batzuetako musikariak entzuten ditugu, naiz eta ez ditugun ulertzen, ez? Eta nik uste euskal musikak ere baduela hor gantxo bat, ez? Ez dakit beste jende bat erakartzeko, eta bai, hor badu ez dakit aukera, bale? Pasako gara beste gai batera, edo... Zu nahi duzuna itziar. Nahi dudana. Genero berdintasuna ere, ez? Azken urteetan hor aktualitatean izan dugun zerbait izan da, naiz eta hamarkadak galbitzala, ez? Borrokan, baina hain justu azken urteetan izan da, bultza izan duela, ez? Ez dakit nola ikusten duzun hori aukera bat bezala, horrek batzutan eramaten gaituela beste bide batzuetatik, o... Bai, esan dozuna, uste dute feminismoan inguruko mugimendu guzti hau azken urtetan sortu dela, greba feministak izan dela, ikusgarrinak edo, urteetako lanan ondorio dela, mugimendu feministak urteetan indo lanan ondorio, eta fruitu batzuk ikusten hasiga, eta hori positiboa da, zalantzaik gabe. Gero, betiko kontu ez, halako mugimenduk hain beste zabaltzen dienen eta hain masibo egiten dienen, arrisku bat badau beti, eduki pixko bat galtzeko baita ere, eta uste dut hor gabiltzela, hori gerta ez tadin, edo behintzat hor gabiltzela, hori da ikusten dutena. Ez dakit... Bai, nik ara ikusten dut ere, gero egia da, adibidez, nik inguruan argi ikusten dut neska gazteak ez dakit,
beste ikuspegi bat badutela, ez? Hor, lanaren emaitza hor ere ikusten dela. Baina egia da gero askotan ikusten duzula gazteen artean, ez? Jokabide batzuk pentsatzen genuelak ja ez dakit baztertuta zeudenak, eta orduan hor, uste dut, kontzientziaz eta kontzientzia politikoa bai haunditu dela, baina gero egunerokotasun horretan oraindik ez lana badagoela. Eta askotan, ez dakit, boom horren ondorioz ematen du dena lortu dugula eta gero ikusten da benetan ez, lana badagoela, ez dakit ongi azaldu naiz. Bai, pixkoat nik uste diskursoa ikasi dugula eta barneratu dugula, ez bain badakiu aldarrik inork ez dizu esanen genero parekidetasunen kontra daula, ez, hola garbi. Gehiago kostatzen zaiuna da, egunerokotasunen ez, gure jarrerak aldatzea, eta kontun hartu behar da, urtetan ikasten joan gauz guzioik desikastek bere prozesu eta denbora behar dola, ez. Baina bai, nik hemen egie da, iruditzen zait, zentzu baten aurrera pausoak bai ematen nahi dela, eta kontzientzia aldetik gerozta jende gehiok hausnartzen dola gai hon ingurun, eta hoi positibo ikustet, eta egie da legalki baita ere, eman diela aurrera pauso batzuk, ez? Legalki eta bai. Baina gero badago gauz bat moskeatzen ditena desente, eta da, iruditzen zait, genero rolai dagokionez, adibidez, nik gogoratzen naiz gu umek ginenen, askoz nasi guazoan edo dena ez zegoan hain zurrun eta zorrotz markatu, nik gogoratzen naiz, adibidez, nire lehengusun arropak jartzen itun umean itzenen, izan mutil edo izan neska, eta gaur egun bai ikusten dut justo zentzu hortan, ez dakit atzera pausoak ematen ez otea gana, ikusten dut umetatik oso garbi markatuta daudela roloik, ez? Oso printzesa eta printzipe gala oso umetatik, eta horrek bai arduratzen nau desente. Bai, nik uste hori lotuta dagoela nolabait kapitalismoarekin. Hau da, geroz eta kapitalismo basatiago bateragoaz, eta kapitalismoak saltzeko egiten duena da, askoz gehiago markatu ez, bere izitasunak, ez dakit, nik horrekin lotzen dut, ez da horrekin bakarrik, ez da horregatik bakarrik izango, baina ez dakit, baina bai, niri oraindik harritzen nau, hori ilobarekin txupetea erostera joan eta esatea, zer da? Benetan, txupete arrosa edo urdina izan behar duelako, eta hori da oinarria, esan nahi dut. Zeren rolen aldaketa hori asko zer esakonagoa izan beharko luke, ez? Bai, eta egia da norberan jarreratatik, ni ere askotan ikusten naiz olako egoeratan galderak iten, gero esaten dena zergatik indut galdera hau, ez? Oain 30 urten buelta hontan gaudenen, ingurun ume asko jaiotzen, ez, nire lagunek eta betiko galdera neska edo mutikoa da, atera zaitena, eta gero usteot ez dela nahikoa ere, oain ematen du ikasi dugula baitaren, nahi dona izanen da, ez? Eta ematen du ikasi dugula, eta netzat bada aurrera pauso bat, baina iruditzen zait galdera hori edo ezin dola izan ikasi dugulako hori esan, politikamente zuzenak izateko galdera bat, baizik eta galdera hori ere gure burutan planteatu behar ginukela, ez? Eta iruditzen zait lehen esaten ginuna diskursoatan aldaketa bat eman dela, zentzu honetan igual diskursoatan ere bai aiga aldaketa batzuk ematen pixkoat aurrera pausoak diela ematen duenak, baina gero ez dakit fondoan nola ikusten duten. Horre orduan lana badago. Asko da hausnartzeko eta pentsatzeko eta... Bidaiatzea, ez naiz oso zalea, baina gustatzen zait noizean behin, egitea aurten udarrar honetan hori inguruan ibili naiz Huescan eta Kantabrian hondartzan, baina behin joan egin nuen hola bidai potolo bat Islandia lagunekin, eta hori oso polita izan zen. Bai, gustatzen zait bidaiatzea, eta askotan igual urrutira gioan gabe ere,
Euskal Herrin bertan iruditzen zait txoko polit asko badaudela. Azken bidaie justo uda hontan Menorkan ondu naiz eta oso gustora. Bueno, bikote, kasi gai guztiak ikutzera heldu zarete, ez? Gutxi gara, bai, uztartu dituzu ez, bata bestearekin, eta azkenean zer ikusi ere badute. Bai, gauz batetik hasten ga eta pasatzen ga. Hori da. Oso ongi, hemen eskatuko dizuet, bakar bat hautatzeko eta berdina. Gai hauek ez dira iguala orokorrak eta agian, ematen du beste aukera bat pixkat sakontzeko. Vale. Bueno, hasi gara, ez? Umeeta hitz egiten eta injustu amatasuna, aitatasuna eta familia eredua. Eta aipatu duzuna, justo ez dakit, haude ez adin batean, non gure ingurukoak hasi dira ama edo aita izaten. Hasita batzu urte gramazkitea batzu. Baina gira da, nire kuadarrian adibidez orain hasi direla, ni ez naiz ama oraindik. Baina bai, eta horre ere uste dut, ez dakit, ez dut inorre, ez dakit nola esan, bakoitzak, ez dakit nola esan, ez dut dala gaizki esanik egin nahi, baina egia da, eredua ez, familia eredua oso markatuta dagoela, eta gu, behintzat nik pentsatzen nuela, gauzak beste modu batera egitera bideratuta geundela, o beste ez dakit, pentsamendu bat dugulako edo, oso erraza da bidea jarraitzea eta eredu berbera jarraitzea. Hori da ikusten dudanik, Eredu nuklearra, ez? Bai. Eredu nuklearra eta bikotean bizitzea eta ez? Piskat dena dago lotuta. Bai, nik egie da, justo lagunekin bizi naiz ni, beste 3 lagunekin. Eta orduan, esan bezala gure inguruko beste lagun asko ama eta guraso izaten hasi die eta hitzeite honen ingurun. Eta aurrekoan, justo etxeko batekin hitzeiten nun, ez zotelitzeken izanen eredu, sano hitz ez dakiten, baina 3 edo 4 lagunen arten, igual, ume bat eukitzea, ez? Eta honen ingurun ibili ginen, ez serioski, nik ez dut behintzat momentu honetan ama izateko inongo asmoik, eta gaina kuriosoa da, umetatik neskak oso ohituta edo askoa hitzen da behintzat neskan partetik, bai, nik ama izan nahi dut, eta nik bizi guztia pasatu dut esaten ez nula ama izan nahi. Eta bain da momentu esaten dutena, ez da nire biziko prioridadetako, baina ikusiko da. Baina argi baldin badago zerbait, bada ez totela uste familia eredu tradizionaloi netzat ine daunik. Karo, zailtasune da betiko familia eredu tradizional hortatik ateratzeko gizarte honetan dena kontra dozola, ez? Ni pentsatzen dut ingurukoa esan ezkioz, beste modu bateko familia eredu bat planteatu ezkioz, izan entzen azalpenak ematen ibibarra dena, eta iruditzen zait, segura aski ez daudela gure ingurun adibide gehiore horregatik, zailtasun guztiengatik. Bai, eta zailtasun burokratikoak, ez? Ingurukoen artean azaldu behar izatea denbora guztian hau eta bestea, ez? Da, kriston, ez dakit borroka, baina bai, zaila dela eta hori lana eskatzen duela horrek. Baina bai, nik ere, momentuz ez dut ama izan nahi, nik izan ditut gora berak. Txikitan eta gaztetan esaten nuen ez nuela ama izan nahi, gero, igual bai, orain esatuz berriro, ez. Baina bai, ama baldin naiz, bai gustatuko litzaidake beste modu batean hori. Ez dakit guztiz, adibidez oso gauza polita iruditzen zait komentatu duzuna, ez? Lagunen artean, aurrak azitzea, o ez dakit, o ume bat izatea lagun batzuen artean eta ez, hori oso polita iruditzen zait adibidez, baina naiz eta zerbait hain
ez dakit beste modukoa egiten ez badin baduzu, bai behintzat, nik ama baldin banaiz, ume horrek ez du izanen bakarrik bi erreferente, o ama eta aita, o ez dakit, ez? O familia, ez dakit, odoleko familiaren erreferentea, bai, uste dut parte hartuko dutela nire lagun minek ere ume hori azitzen, eta izango dituela beste referente batzuk, eta ateratzea pixka bat hortik, ez? Hala ikusten dut nik, ez dakit, beharrezkoa dela, zeren gero, familia da, eta nik nire familian guztiekin oso ongi moldatzen naiz, baina, bueno, familia batzutan oso leku itxia da, eta oso ez dakit. Eta uste dut batzutan, naiz eta maitasun handia egon, ez dakit oso osasuntsua den, zenbait jokaera, o zenbait ez dakit, ez? Iruditzen zait beste modu batean, eta nik beste gizarte batean sinisten dut edo ez dakit, herri batean ez, pixka tribuaren zera hori, bai, guztion artean gizartea osatzea, ez? Ez dakit, kolektiboagoa. Bai, hoi tribuna esan dozunen, akordatu naiz, oan dela urte batzuk Ana Gabrielek kupekoak esan zula, hain zuzen justo hoxe esan zuen uste dut, tribune o komunidaden umek ez dena, eta uste dut harrik erori zitzaizkiola alde guztitatik, ja nola esan zezaken hoi, eta, bueno, burugabe keri bat balitzen zalaz. Bai, eskor bai uste dut da gaudela bai. Oso urruti. Eta, bueno, netzate bada baitare zea, momentua aldarrikatzeko amatasuna itatasuna familia ereduk ama izan gabe edo atxe izan gabe ere badaudela, ez? Eta nik sinisten dut hoxe, lagun arten ere bizi ditekela eta hoi ere badela famili modu bat. Bai, hori da. Tokatzen zaizun familia eta ez, aukeratzen duzun familia. Hoxe. Eta lagunak horiek badira ere. Ez dakit zeo zer berezia duen, baina, bueno, Santageda jaietan, Santageda da oso berezia eta niri asko gustatzen zaidana, baina, bueno, pentsatzut herri bakoitzak badu bere jaikutuna, ez? Eta zer falta zaion, ez dakit zer falta zaion, ez zaio zer falta. Beste herrik ez duena ez dakit, baina uste dute gauz polit bat edo oso aberatsa baduna behintzat, badela Atekabeltz herrigunea, non herri mugimenduko talde pile bat horre elkarlanen gabiltzen, eta iruditzen zait urtetan pixkanaka azten eta sendotzen joan den proiektu bat badela, herri guztitan ez dauna behintzat. Eta, noski, zer falta do? Oain uda pasatu berri dela, esango putzu bat, putzu polit bat, piztina badaukeu, baina bestela egia da erreka asko badaudela, baina oso txikik, eta faltan botatzet, bainu bat hartzeko putzu polit bat. Bueno, Mikote, azken atalera heldu gara, eta bi hitz erakutsi behar dizkizuet. Lehenengoa atxatu dugu, aurkitzen dudan. Atxatu erronkarin esaten dute, bale? Zuka, badakizu zer da? Agian? Ez dakit. Bale. 3 aukera emango dizkizuet. Lehenengoa da aipatu, bigarrena da etxez aldatu, eta 3. otoitz egin. Ze izango litzateke atxatu zuen ustez erronkarin. Aipatu, etxez aldatu, ala otoitz egin. Nik uste dut aurrenekoa dela. Aipatu? Bai? Nengoen, aipaturen artean eta etxez aldatzearen artean. Baina egin dudalako nik nire burutazioa. Nik uste aipatu ez dakit zeatik, baina atxatu ez zaitain narrotzaiten, ez dakit lehitzen noiz bat ez ote duten haitu. Baina igual oker nago, Gara ziren aldenago orduan, egia da hor. Nik ez daukat ideiarik ere ez, baina, etxez aldat, ez dakit. Eske nire historia egin dut nire buruan, baina etxez aldatzearekin. Bai? Zer pentsatu duzu itziar? Antzinean, ez dakit, emakumea zinenean, aitaren etxean bizi zinen, eta gero senarraren etxera zijoa zen, eta aita, atxatu, ez dakit horrekin lotu dudalako, baina... Lotura azkarrakin dituz, baina... Adostasuna lortu behar duzu, Bale, nik aipatu agian, zeren niri ere... Aberroain ez den, esango nahi bazo ez, nau ziur, baina... Nik hasiera batean ere esan dut, aipatu, atxatu, tantzekoak dira, aipatu esango dugu.
Bai. Ba, bita hiru, ez? Ez, Itxez aldatu zen, bai. Jo, itziar. Itxez aldatu esan nahi du, bai. Baina, bueno, eske izan lit, oza... Bai, ez hau lehin zait, baina... Hagen lehitzen ere, haitxatu erabiliko duzu, ez? Ez dakit nik burundote lagunarten ingin labur metrai bat, garai bateko euskeran bezala, eta hor batek atxatu esaten zuen, eta nik uste aipatu edo entzun igual. Ez que seguraski esanen da, bai. Euskal, barkatu. Baina, erronkarin behintzat. Jo, ez entzun nagian ere izan zitekela, ez? Aitu, ez dakit. Euskal, urrengoa zurezte izat. Obro. Obro. Beste ronkariko izbat, ez que lehitzat eta altxasurik zatuzte eta ordan. Entzuzartu behar nik horren guruko izik eta... Zer izanen da, obro, hiru aukera emanen dizkizuet. Ronkarin esaten dute, gehiago, hobeto edo lana. Zertarako erabiliko dute obro? Gehiago, hobeto edo lana. Karo, hasiera batean lanarekin lotuko nuke. Nire bai, baina seguro trampa dagoela. Baina fijo trampa dagoela. Eta, a ber, bestela zer zen, gehiago edo hobeto? Gehiago, hobeto edo lana. Zer uste duzue? Eskagian gehiago da. Plan, obro, ez dakit, niri sonatzit horro. Ba, Venga, honetan... hola esate izo. Venga, Ni fiatzen naiz eta gehiago. Osa, mi hori da. Hori da, obro, bai. Obro, bueno, xiberuan esaten da aboro idazten da eta obro nik uste dut hor, bai. Baina, bestean niztakit nondik helduko den, baina hori da. Orduan, bueno, haize, bitik bat asmatuta, bazazte, baina mil esker etorri izanagatik, gainera hori zuen herrietatik bertaratzeagatik, plazerra zuek entzun izana, eta nahi duzen arte. Eskerrik asko zuei. Ongi izan. Venga, berdin. Agor. Kantak dioen bezala, irria ez da erosten, ez eta ere ebasten, baina kontagiatzen edo kutsatzen bai. Eta gure gaurko gonbidatuek, Itziarrek eta Garazik, pixka bat kutsatu egin digute irri hori. Beraz, eskerrik asko haiei etorri izanagatik, eta zuei ere horregoteagatik, hurrengo saioa arte.